Bueno, urtarrileko ohiko bilkurari hasiera emango diogu. Gaur, behatzi bat puntu ditu, baina beste margarren bat esatuko dugu gero bukaeran. Esiko gaidantzeko puntuarekin, 2018ko abenduaren 10ko aparteko osoko bilkurako akta onartzea. Aprobación del acta de la sesión extraordinaria del pleno celebrado el 10 de diciembre de 2018. Hemen gogoratu denak ezin egon. Ja, baina nik uste hau aurreko osoko bilkuran ja onartu egin genuela, ez? Bai, abenduak 10ko onartuta dago abenduak 20en egindako osoko bilkuran, ez? Ez? Agertzen da zirriborroa, aurreko aktan bai agertzen da, bai. Agertzen da. Urrengo aktan agertzen da, bai. Aparteko bilkuratan, ez da agertzen baino, klaro, hemen sartu nituki bi akta. Agertzea bezuen, hogeiekoa onartzen baldin bada aparteko plenoa, ez dago onartzen berriro. Horrengo puntuarekin, orduan. Urrengo puntuarekin. Abenduak 20ko osoko bilkurako akta onartzea. Aprobación del acta de la sesión ordinaria del pleno celebrado el 20 de diciembre de 2018. Bigarren puntua, aparteko plenoan hartuta dago. Jasoko dut akatzea eta esango dut ez dela onartzen, onartu zen, eta bakarra onartzen da, bakarreko puntua. Aldeko bozkak, 13 bai. Urrengo puntua abenduko alkatetza dekretuen berri ematea. Dación de cuenta de los decretos de la alcaldía del mes de diciembre. Ez da inork dekretu batekin edo ez duen. Badago ezer, urrengo puntua ere berdin. Urtarrileko kontratazio buruz kontratzaileak egindako ingenak. Dar cuenta también de los reparos del interventor sobre la contratación del mes de enero. Hau, plenoko gai berbera da. Eta, ja berez puntuekin hasiko gea. Bosgarrena, laugarrena izan barko litzatekena, suhiltzaileen foru zerbitzuari buruz EH Bilduk aurkeztu duen mozioa, moción presentada por EH Bildu sobre el Servicio Foral de Bomberos. Bai, ez dut azkenen aurrekari guztik ez ditut irakurriko, ez dugulako denak daukazute testoa eta ez dugu inor aspertu nahi. Baina, errealitate bada, azken boladan, Gipuzkoako suhiltzaileen plantilla bermatzeko eta baita ere txanda bakoitzean gutxienez behar dien brigada patrulla horiek edo bermatzeko baita, arazoak daudela. Plangintza bat egon badago, baina baliabideak eta berez falta dira eta arazo larriena da lanpoltsa agortuta dagola. Orduan, lanpoltsu horretatik tiraka egitea momentu batzutan ezinezkoa da, eta orduan horre ari dira txanda bereziak egiten, eta orduan gurekin harremanetan jarri ziren suhiltzaileak, eta eskatu ziguten, benetan kontutan izan da Ordizin Gipuzkoako sareko parketxe bat kokatzen dela, eta adibidez pasadan urten, laren urte irtera baino gehiago egin zituztela, guk uste dugu zenbait baldintza bermatzeko segurtasun aldetik eskatzen duguna da Ordiziko udalak Gipuzkoako Foru Aldundiari eskatzea Gipuzkoa 2030 planaren garapenerako bide hortan baliabide jartzea eta datorren urten 58 suhiltzaile lanpostu berri sortzeko eskaera egiten diogu parketxe guztietan gutxinez 5 suhiltzaileen txandak bermatu daitezen. Eskaera hori bakarrik da, Foru Aldundiari eskatzea, hori martxan jartzeko. Gure partetik, ipatu honen harira informazioa baita eskatu genuela, eta bat gatozela gaiarekin, azkenen plangintza bat dago, eta kalitatezko zerbitzu bat eskaini nahi baldin bada, berrezkoak dira
noski giza baliabideak, eta plangintzan bertan agertzen dirarik, gu ere baita alde gaude hori ere baita eskatu aletzateko. Aldeko bozkak. Hurrengo puntua, Naturkonek egindako eskaera pinuei buruzko eta ingurumenaren eta osasun publikoaren babesari buruzkoa. Barkatu. Bat saltatu dut. Seigarren puntua, Aitamari laguntza humanitarioko itxasuntziari buruzko mozioa, Orduko Alderdi Sozialistak aurkeztu duena. Moción presentada por el Grupo Socialista de Orrizia sobre el buque de ayuda humanitaria Aitamari. Bueno, como sabéis, en el último pleno aprobamos una propuesta de ayuda que nos solicitaban los de la Asociación de Ayuda Humanitaria Aitamari, el proyecto Aitamari. Se aprobó una ayuda de 4.000 euros a cargo del presupuesto de cooperación en el apartado de ayudas de emergencia, y en estos momentos la delegación de la Marina Mercante del Gobierno de España pues ha paralizado el proyecto. Nosotros entendemos que es una mala noticia, entendemos que además que desde el momento en que el Pleno aprobó por unanimidad el tema ya se trata también de un tema de un compromiso municipal, y viéndolo con malos ojos, porque esta paralización lo que hace es evitar una ayuda humanitaria que yo creo que todos consideramos necesaria. Es un drama como el que está pasando por las Islas Griegas con toda la población migrante. Lo que pedimos es, por no alargarme en la fundamentación que todos habéis leído, cuatro puntos. Uno de ellos es pues, mostrar nuestro rechazo a la medida que han adoptado. Sabemos que el día 7, creo que va a ser el día 7 de febrero, el ministro Ramo va a dar algunas explicaciones, creo que en el Parlamento o no sé dónde, pero bueno, habrá que esperar. Pero mientras, nosotros sí queremos expresar el rechazo de esta decisión. Queremos mostrar también el apoyo y la solidaridad con los grupos y con los promotores del proyecto, que llevan muchos meses trabajando en el tema. Queremos también animar a la ONG, a Salvamento Marítimo Humanitario, y a los impulsores de este proyecto a preservar y a desarrollar todos los recursos legales y administrativos disponibles para revertir esta situación. Y queremos también, en la medida de nuestras posibilidades, desarrollar las gestiones que podamos desarrollar, que estén en nuestro alcance, para tratar de superar los obstáculos que se han presentado. Para ello, proponemos que este pleno, o por lo menos los representantes de los partidos, mantengamos una reunión con las ONGs afectadas, que nos expliquen cómo está la situación y transmitirles nuestro apoyo, y por otro lado remitir a la dirección de la Marina Mercante nuestro rechazo y nuestra petición de por lo menos de que reconsideren la decisión. Gure partetik, babes osoa ematen diogu Alderdi Sozialistak aurkezten duen proposamenari. Iruditzen zaigu egin batean, azkenean proposamenaren ukapena hain zuzen ere gobernuaren partetik dator, Alderdi Sozialistaren gobernuaren partetik dagian etxe barruko lan bat da, baina dena den gure babes osoa ematen diogu edukiarekin bat gatozelako, eta beste gauza askoren artean, zenbaitzutan tokatu izan da pleno honetan eztabaidatzea, zeintzuk gai dian eragiten diotenak edo ez herriari eta plenora erakartzeko ote dian edo ez dian, ez? Garbi dago, gu saiatu gaitezkela merkataritza itxasketako zuzendaritzarekin egoten, baina udalak ez du zeregina handirik edukiko zentzu horretan, baina era guztietan ahalegina egin daiteke eta jarri, gu bat egiten dugu mozioaren bai zioarekin eta baita ere arrazoiekin. Sí, por nuestra parte también hacer el comentario, iba un poco en esa línea, ¿no? Dejando un poco a salvo o dejando a un lado la contradicción entre lo que pueda ser una orden dada directamente desde el Ministerio de Fomento, que el Gobierno de España es del PSOE, que el propio PSOE presentó una moción de este tipo, llama un poco la atención, pero bueno, dejando a salvo eso, porque efectivamente vamos a entrar en ese debate, entendemos que el contenido de la propia moción es un contenido que tiene que ver con los derechos humanos que nosotros reivindicamos en cualquiera de los casos, sobre todo con el tema de la migración. Y sí decir que quizás queda un poco así
solapadamente o que no se llega a lo que es al fondo de la cuestión cuando se habla de que, bueno, cuántos muertos mueren, cuántas personas mueren en el Mediterráneo, ¿no? Sin entrar un poco a profundizar en cuáles son las realidades del porqué de esa situación, por qué hay tanta migración y en esas políticas en las que realmente el gobierno del PSOE sí que puede hacer pues una labor mucho más importante, sin tener que esperar a que lleguen al Mediterráneo. Pero bueno, vamos a dar el voto favorable. Nos parece una buena idea e iniciativa por parte de eso. Bueno, dos cositas. Una a EH Bildu que no sé si es normal o está bien eso de confundir problemas internos con discrepancias internas que todos los partidos, incluidos EH Bildu, tiene a lo largo de su trayectoria política. Esta puede ser una discrepancia más de una decisión que probablemente ellos hayan reflexionado y tengan sus motivaciones, pero que, aun teniendo esas motivaciones, yo creo que podrían dar pasos más importantes y más en profundidad. Pero bueno, es una discrepancia como podemos tener cualquiera. Y en cuanto a que podía haber profundizado en el tema, pues sí, claro, se podía haber, pero no se trata, en esta moción no se trata de profundizar en el tema, que nos daría para una jornada de reflexión in eternis casi, ¿no? Pues igual es un día de estos. Bueno, pues un día de estos o una noche de estas. Aldeko bozkak. Urrengo puntua, Naturkonek egindako eskaera Pinudi buruzko eta ingurumenaren eta osasun publikoaren babesari buruzkoa. Solicitud de Naturcon sobre los pinares del municipio y la protección del medio ambiente y la salud pública. Kari badago, ez dakit, nahi duzun edo esplikatu. Bueno, aukera eman didazuenez, bai, Naturkonen izenean nator. Naturkon da Gipuzkoako ekologista eta konservazionista taldeen koordinakundea. Eta, bueno, badaukazue testua, baina, bueno, labur saiatuko naiz azaltzen. Bueno, gaia da pinudien gaixotasuna, banda marroia eta banda gorria, bueno, pinudi askori ari da eragiten, eta Foru Aldundiak erabaki du fumigatzea, kupre oxidoarekin, ez? Bueno, Gipuzkoakoak bakarrik ez, 3 Foru Aldundiek, eta baimena eskatu diote uste dela nekazaritza ministerioari. Bueno, guk horren aurrean eskatzen duguna da udalonek ezetz borobila ematea horren aurrean, ze iruditzen zaigu olako zerbait egiten denean ez dela kalkulatzen ondo nora botatzen da produktu kimiko hori. Gainera, aplikatu behar da zuhurtziaren printzipioa, el principio de precaución habría que aplicar, eta bestetik, hemen bertan esaten du, Europear legediaren arabera, aspaldi debekatuta daude gai fitosanitarioak hegazkin bidez botatzeko teknika. Hain prezisio txikikoa izanik, arrunt barriatzen delako. Orduan, bueno, iruditzen zaigu batetik, ondorio kaltegarriak izan daitezkela orokorrean, ingurumenean, lurzoruan, uretan, eta baita osasunean. Eta, bueno, uretan, pentsatu behar dugu, Arriarango urtegia, handik edaten dugula, dagola pinudi zinguratuta. Orduan, arazo handia dago horrekin. Eta, bueno, puntuak, hor dauzkazue, 7 puntu dira, hori, ez baimentzea ordizian tratamendu hori egitea, gero bere jabetzako mendietan ere baimena ukatzea, erakunde publiko guztiei jakinaraztea, udalerriko pinuditako lurjabei ere gonbidatzea gauza bera egitea, ukatzea baimena, eta bestetik erregistro bat sortzea herrian, hain zuzen, baimena ukatuko duten herritarrekin. Hoxe da. Gure partetik gai honekin ere baita, informazioa ere baita eskatu dugu, eta kasu honetan, azkenean arazo larri bat badagoela, nik uste denotakigula, aspaldi, bilabete batzu badira, azkenen banda marroia edo bintzate hori pinuduen azaleran agertu dena. Arrazoia zintzu diren, esateko, ezakit, pixate klimaren eztasuna eta klima aldaketak edo baita bultzatu zaketela horrelako gaixotasunak areagotzea. Ez da lehen esitizen ez zenik, ez eta duain hori areagotu egin dela eta gainea arriskoan gartzen duen arriskoan ez. Azkenen pinudi edo bintzate guztiak desagertzeko arriskoan dagoela. Badakigu azkenen erakundeek elkartu direla, plangintzat egiteko, eta hori da, aipatu duzuna, zuzen ere, hartu dako neurrietako bat.
Horrekin, produktua erabiltzen den produktua dakigu baita nekazaritzan eta nekazaritza ekologikoan ere baita erabiltzen dela, ohikoa dela hori erabiltzea nekazaritzan. Erak sistemak edo, ja hori hortan gu ez adituak, baina bai lasaitasun ematen digu azkenean edozein erabaki hartuta ere erakunde batek baita azkenean bermatu behar duela, herritarren osasuna eta baimena eman behar duela. Momentuz, ustez, hemenik ez dago, eta ematen baldin bada ere, emango da, bermatzen baldin badira ere baita, herritarren osasunerako behar diren bermeak, gutxienez. Eta horren, bintzat, hori bermatu nahiko genuke noski, osasuna lehen txi bat egulako. Bedatan sartuko, baina kontutan hartu barra da, erabiltzen dela, bai, baina erabiltzen da neurri oso zehatzetan, baratzatan eta zuzenki eman da lora horrei edo, baina ez, bota eta fumigazio, holako fumigazioak egin, orduan, ados gaude osoarekin, emozio osoarekin, baina kontutan hartuta ere, emandako argumentua, hori, ez dela nolabait ulertzen horrela, ez? Baizik eta, kontutan hartu beharra da, eta nik uste bai, Ortiziko udaletxea, udalak bai, egin behar duna da, bere baso ere metuan behintzet ukatu fumigazio horiek egitea. Guk ere bakarrik aipatu, aipatu den bezala, produktua gauza bada, baina beste gauza bada fumigazio bidez inungo kontroli gabe hori barreiatzea, alde batea eta bestea, eta produktu horren nun bukatuko duen ez ziurtatzea, eta batez ere uraren bitartez azkenen hori edatea, eta kuprea nidaki dala bintzet da gorputzak, pertsonen gorputzak bota ezin dezakeen material bat. Orduan hartzen dugun kopre guzti hori, gure gorputzean geldituko da, hil arte eta uste heldu arte gorputza ez dalako gai hori kanporatzeko. Orduan, ez dakit nik uste horrelako sistema baten bidez, fumigazio baten bitartez olako produktu batzuk barreiatzea kontrolik gabe, naiz eta kontroleko neurri batzuk egongo dian, baina meteorologia inoiz ezin da kontrolatu, eta gu alde bozkatuko dugu. Aldeko bozkak, kontrako bozkak, abstentzioak. Hurrengo puntua, aurrekontu aldaketa kreditu transferentzia bidezkoa, 2008ko aurrekontuari dagokiona. Modificación presupuestaria mediante transferencia de créditos correspondiente al presupuesto del 2018. Kasu honetan, proposatzen dena da, majoriko inbertsio plana garatu alizateko, azkenen bi fase irudikatu ziren. Lehena ja martxan dagoena eta bigarrena ja aurre egiten diona igereleku edo bintzat egune horri. Horretarako aurreikusi genuen partida bat 1.000 eurokoa bilduk proposatuta aurrekontuetan, eta hori da, hain zuzen ere, planteatzen duguna transferentzia baten bidez, majorira pasatzea, bazkenean lizitazioaren kopurua eta pleguak ja eginak daude. 1.000 eurokoak gehiago direlako, eta hori majoriren bidez egingo edo enberko genuke. Aldeko bozkak, votos a favor. Aldeko bozkak dena? Bai. Eta hurrengo puntua, baita gaizerrendan sartu behar dena, da pleno hasi horretik kontratzaileak edo pasate duguna, eta hau joango zen ere baita kirol instalazioen, baita beste plangintza bati aurre egiteko, eta azkenen plazoak medio eta abar, abendurako plantatu genuen majoriko administrazio kontseiluan egitea, hau da, hain zuzen ere,
Majoriko Mesete Kontseiluan pasatu genuen 2019 ekitaldirako aurrekontua, eta horretarako inbertsioen tartean zauden 8 edo 9 bat. Atzo ere berriz ere Mesete Kontseilua ospatu genuen, eta horien artean bat lehentsi genuen, eta hau da hain zuzen ere. Altamirako estadioko zelaia edo aldatzarena, lehengo urtean. Altamirako zelaia aldatu zen, eta helburua zen 2019-erako Altamirako zelaiaren egoera ikusi zein zen, planteatzea aurten edo berritzea. Plazoak medio direla edo, azkenean harremanetan jarri ere baita elkar, eta azkenean proposamenak hartzen dugu plenoetara, gutxienez denbora ez galtzeko eta dagokio momenturako preste egoteko adjudikazioa Altamirako zelaia berritu ahal izateko. Bakarrik gauzatxo bat, zeren hemen gauzak egiten direnen eta domina jartzerakoan beti prest gaude egiteko. Esan bakarrik guk joan den asten eduki genuela, zuek guztio bezala, alderdi guztio bezala, Rubiko elkarteekin edo juntakidekoekin bilera bat, nun esaten ziguten, beraien... Bozketa indarra sartzeko puntua. Hay que votar el punto de urgencia. Sartzen dugu, bai. Segundu bat, nik hasi horretik zinegotzi nahi zen einen, ez dut hartuko parte bozketan interes partekatu ditudalako, baina gero ez hartzearen berriro mikrofonoa hori zinegotzi bezala daukit. Ordizia Rubi elkarteko kudeatzaile gisa, aprobetxatu nahi dut eskerrak emateko danoi alde batetik. Honi presa sartzea sustatu duten zinegotzi eta teknikariri posible egiteagatik, eta alderdi guztiei lehenik eta behin pasadan asten emandako harrera honagatik eta azkartasunagatik gai hontan, eta adostasun errez batera o azkar batera iristeagatik, azkenen delikatu izan zeiken prozesu bat ainarin egiteagatik. Publikoki eskerrak eman klubaren izenean, eta zinegotzi gisa nik ez hartuko parte bozketa, baina arrazoi horregatik. Sartzaren aldeko bozkak. Eta Mila. Esaten nahi nintzela bakarrik hori, denak eduki genuela, olako bilera beraiekin, eta aurrekontuan nolabait gobernu taldeak esan zuen, 2019ko aurrekontuan sartuko zela. Gestio batzuk eginak, teknikalariarekin ikusi genuen, bat gure susmoan ez dela egingo, ez dela sartuko, 2019an egiten bali mazan, ez dela epeak errespetatuko edo ez dela egingo bere denborarako, eta orduan ikusten egon ginen ze aukera genuen hori proposatzeko gobernu taldeai. Atzo ikusita ere Majori Kontseiluan 2019 aurrekontua sartu behar zela, horregatik azaldu genuen, neu azaldu nuen, beharrezkoa, pixka refleksio hori egiteko, horrela ikusten zuen, edo nolabait beste neurri bat hartu bazan. Guk prestatuta genuen gaur ekartzeko proposan mozio bat, aukera batekin, irtenbide batekin, baina alkate jauna goizen ikusita gure argumentuak eta esandakoak deitu diguzu, esan ez, gaur sartuko zela pleno horretan. Hori izan guztia. Alde guk ohiko ja dela aspalditik, ez gea nolabait ados kredito transferentziko prozesuarekin, baina kasu honetan urgentziz dalako eta bestela zelai, Rubiko zelaia edo itxi egingo zutelako, edo itxingo dutelako, ados bozkatuko dugu. Baina jakin da hori, taldea dagoen tokian eta ordiziko izenan eta baiara izenen ere nolabait aurrean ematen do, beste toki baten aurrean, eta hauxe da gure azalpena. Aldeko bozkak. Ez nik bakarrik aipamen bat egin nahi nun, ez naiz sartu Milak oso ondo azaldu du egoera zein dan, baina nik bakarrik aipatu nahi nun, egoera hau ematen dela
2019an aurrekonturik ez daukagulako eta proposamen zirriborrorik ere oraindik ikusi ez dugulako. Eta konpromiso bat nik uste hartu dugula Rubitaldearekin talde guztik bilduta gero, denak nik uste dut adostu dugula egin beharra zegoela inbertsio hau, baino, bileran ere esan genduen ordiziak zituen premiak beste gauza guztien aurrean jarriko genitula eta ez genuela gai hau talde edo alderri bezala erabiliko eskatu ziguten, baina nik bai aipatu nahi dut, aurrekontuak ez ditugula, horregatik sortu da urgentzi egoera hau. Urgentzi egoera hau ere gogoratu nahiko nuke, gehien bat milak atzo sustatu zula aldaketa honen premia, eta berriro apostu bat egiten dugula inbertsio honekiko, baina ez dakigula gaurkoz itxu-itxuan egiten nahi gehan inbertsio badala, ez dakigulako 2019an ze aurrikuspen izango den inbertsioetarako. Orduan, badakigu premia hori hor dagoela, eta aurrikusten dugu zaila izango dela, gero dagoena, ez dakigu zenbat izango da, baina beste beharrekin banatzen. Aurrekontua goizean Milari ikusten zaurratu diot, gure proiektua ja egina dugula, eta gaina berez, datorren asterako ja egun bat baita proposatu diot ere, Igorri berriz proposatu ez dio dana. Ez dira, astezkenerako edo hor ikusten da, bilera bat egitea, aurrekontu proposamena proiektua edo aurkeztea. Aldeko bozkak. Galderroa gorratu. Zer esateko neuken gaur Portugaleteko udaletxean nolabait adierazpen instituzional bat egina, Portugaleteko udaletxean gaur pleno osoko bilkuran eginda olako instituzional azalpena edo adierazpena eutanasiaekin zer ikusirik emakume hau Maribel Tellatxea edo nolabait berak bere testamento vital eta bere gaixotasun hasieran eskatu zuelako bea muerte digna edo nahi zuela eta familia olako eskaera egiten egin zien, ez? Adierazpen instituzional hori nolabait eskatzen do, eutanasia eta suizidio asistido deitzen den regulazio bat eta ere despenalizar kondukta hauek eta 153.4 Kodigo Penalen artikuloa derogatzea. Hortako egin du olako eskaera edo behintzet bidaltzea Kongreso los Diputados adierazpen hau eta eskatuz sartzea olako debatean, debatea ez, baizik eta ja lege aldatzea eta horrela jokatzea, ez? 143.4 Kodigo Penalekoa derogatzea. Hor badau web horri bat, sos amatxu, nola agertzen da inbeste firman eskaera, eta gure aldetio eskatuko genuke, eskatuko genuke familiai adieraztea gure elkartasun hori, eta nolabait adierazpen instituzionala honei ere bat nolabait euskeraz adherirnos edo atxikitu horrekin, ez? Eta, hori izan gure puntu egoin planteatzen duguna. Idazteko ez dut eduki, idazteko astirik eta horregatik ez dut emozioa bezala sartu, baina, jakin dezazuen eskaera hor dagoela. Nahi dut zuzu erregitea? Bai, nahiko nuen, igual hori, ez dakit, ados balimoaz zaudete, igual ez dakite atxikimendu hori bidaltzea, adierazpen hori bidaltzea udaletxei eta familiei
elkartasuna. ¿Problema en pedir el documento y aprobarlo en el siguiente pleno? No, Tampoco, no es una cuestión de tipo de urgencias o de... ¿no? Es más del debate que ya se está produciendo un poco en la sociedad, pero con el texto en la mano, pues sí, mejor. yo más que nada por el día que es, ¿no? Porque parece importante que hoy que se ha aprobado en Portugalete, en el ayuntamiento, esa declaración institucional, pues parece importante que de alguna forma los ayuntamientos, por lo menos que tengamos, las personas que tengamos un cargo y con cierta sensibilidad, pues que sí que nos adheramos en ese aspecto. Sin que eso sea óbice para que podamos conseguir, que yo ya lo he pedido pero no me lo han mandado, lo que es la propia declaración institucional. Pero bueno, sí que esa asociación lo que es la asociación de la muerte digna, por una muerte digna, que bueno, pues que también está pidiendo este tipo de adhesiones. El Ayuntamiento de Barcelona ya lo hizo en su momento y en alguno más en España, y en Euskadi es el primero que se ha hecho, ha sido en Portugalete, porque tiene este caso muy en concreto de esta señora Maribel, ¿no? Entonces, bueno, a mí me parecía importante que el día de hoy se hiciese este tipo de, sin más, bueno, adherirnos a esa declaración y, bueno, pues solidarizarnos con su familia. Nahi zuena, aperatu zuen zentzu horretan egitea, edo bestela, bainakik pasaten duen bezala, ja deklarazio guztiarekin edo egitea. Nahi zuena. Erabaki hartu gu alde bozkatu behar dugu, orduan gaur edo hurrengo perin zaigu. No, Iñaki, es circunscribirnos a lo mencionado aquí, enviando enkartasuna Pues que en el pleno del Ayuntamiento de Ordizia se propone pues eso, una adhesión a la declaración institucional, que todos los partidos han votado a favor, excepto el PP que se ha abstenido, y bueno, pues solidarizarse con la familia, mandar eso al Ayuntamiento y remitirlo al Congreso, debe ser la Comisión de Sanidad del Congreso de los Diputados el que lleve el tema. Vale, vamos. Aldo sonalidad. Vale. A ver, bozkatu behar, ez dago proposamena, baina nahi jasen igual. Milak esaten duen bezala, hurrengo plenorako prestatu dezakezue mozioa eta onartu, baina eguna gaur denetik, igual familiari jakinarazi nola alderregutan denak adostu dezuela, zuen apoio edo zuen familiari ematea, eta igual udaletxeri jakinaraztea. Eta igual baita ere guk hurrengo plenoan egingo degula mozioa bezala eta txikituko gehala, ez dakit, idatziren bat prestatu beharko da, Josemi, ez dakit, igual esaten de bihar edo astelehenez pasatzeko bestela gauzaile badaki zer gertatzen da, orduan. Ez dakit zure kartatxo bat, batez ere udaletxeri zuzenduta, eta nik gero nahi badezu jarriko dizut idatzita pleno galderregutan nola adostatu dute, bozkatu dutela denak, atxikituz eta familiari berezea jakinarazi. Eta asmoa dela, igual hurrengo plenoan edo plenon batean, espreski mozioa edo deklarazioa onartzea. Bueno, galdera erregutan gaude, eta orduan nik hitz egingo dut orain Landarlan ingurumen elkartearen izenean. Gaia da Aralar dokumentala. Orain dela 4 hilabete, zuzendu ginen udaletxera, uste dela Joseba, kultura eta ingurumen zinegotziaren gana, oraindik dokumentala estrenatu gabe zegoen, eta nahi gendula bilera bat egin, udalarekin dokumentala aurkezteko eta diru laguntza bat eskatzeko. Egin genuen hemen uste izan zela, ez goien, bileratxo bat berarekin, Josebakin, ez dakizan urri hasiera, erakutsi genion trailerra, egon ginen berarekin, hizketan, eta denbora pasatu zen, tartean mezuren bat edo beste trukatu dugu, informazio gehiago bidali dugu, behin ere hemen goizkileretan galdetu nion, eta esan zidan baiet, erantzungo zaizu,
Eta orain urtarrilean, ze beste udal batzuei, beste erakunde batzuei ere diru laguntza bidali dugu, Goierrin, bidali dugu txosten bat balantzearekin, orain arteko balantzearekin, datu ekonomikoekin eta guzti. Eta erantzuna izan da, aurrekonturik ez dagola. Eta orduan, aurrekonturik ez dagola. Ez zaigu iruditzen bidezko erantzuna. Zeguk eskatu genuen 2018ko urrian. Eskatu genuen, pertsonalki, idatziz eskatu dugu, txosten bat bidali dugu, eta orduan, hemen zaudete ordezkari guztiak, ez dakigu, ia guztiei azaldu zaizuen gaia, edo bakarri gobernu taldeak dauke honen berri, eta nahi dugu, ordezkari guztiek gaia tratatzea, ez dut esaten orain, hartu zazue txostena, ematen ditugun datuak, ikusi zazue, eta ja, egingo de zerrenda. Ze erakundek eman diguten orain arte diru laguntza. Kutxa Fundazioa 2 urtetan, 2017 eta 2018. EITBek, Zaldibi, Itxasondo, Legorreta eta Ikastegietako udalak. Enpresak, KAF, Irizar eta Zukia eraikuntzak. Eta gero berriak ere lagundu digu promozioan. Eta, egia da, laguntza asko izan dugu, eta jendearen aldetik ere bai, baina ez dugu lortu oraindik aurrekontu osoa, nola esaten da, ordaintzea, ez? Lan asko izan da bolondrez, gure bazkidek denbora pilo bat pasatu dute, borondatez, baina lan profesionalak ordaindu ditugu eta falta direnak ordaindu nahi ditugu. Eta, batzuk ikusi duzue dokumentala, ez dakit guztiek ikusi duzuen, baloratu dezakezue, baina jende guztiak edo gehienari gustatu zaio. Musika dauke Peio Ramirezena, dala Ordiziarra. Ordiziarrok ere parte hartu dugu. Datu asko daude. Orduan, hori, iruditzen zaigula, hori ez dala erantzuna. Eta hartu zazuela gaia seriotasunez, eta erantzun bat eman, baina kontutan izan guzti hori, gu ere gea Ordizi eta Goierriko elkarte bat. Eta egin dugu produkto, edo nahi duzuen bezala deitu, kultural bat, euskeraz eta beste hizkuntza batzuetan ere bai, Aralarren konserbazioaren alde. Eta parte hartzen dutenak dira zientzialariak. Ze askotan, ikusten dugu Ordiziako udala, ari dala bultzatzen zientzia, eta oso ondo iruditzen zaigu. Baina zientzia guztiak. Eta gero, jakin dezazuen baita, ikusi ez dutenek ere, Europako ingurumen ministroak parte hartzen, ministroa ez, nola ditzen zaio, konsellaria edo, parte hartzen dula dokumentalean. Hortara joan ginen Bruselasera, eskatu genion ia nahi zuen iritzia eman, eta esan zuen baietz. Eta hartu gintuenan Europa batzordeko bulegoan. Orduan hori, hartu zazue denbora, gu prest gaude, bilera batea etortzeko, nahi baduzue txostena aurrean eta guztiekin biltzeko.